Artzain gezurtia. Artzaintxo batek denbora asko ematen zuen ardiak zaintzen. Eta aspertu egiten zenez, burutazio gaiztoak izaten zituen denbora pasatzeko. Behin inguruko baserritarrei adarra jotxa pentsatu zuen eta oihuka hasi zen. Lagundu, otsoa dator! Aitzur eta guzti ara joan ziren baserritarrak artzaina eta artaldea babestera, baina adarra jo ziela konturatzerakoan amorru zutan jarri ziren. Gezurra izan da! Artzainak oso atsegin izan zuen txantxa hura, eta errepikatu egin zuen beste egun batean. Lagundu, otsoa dator! Baserritarrek lana utzi eta lasterka joan ziren laguntzera. Eta berriro ere, baserritarrak estu eta larri ikusita, artzaina barrez lehertzeko zorian aurkitu zuten. Gezurti gutxa zara, lotxabako bergela, ez dizugu gehiago lagunduko. Lehenengoan baino haserrago itzuli ziren lanera, baina egon batean otsoa benetan etorri zen artaldera. Eta artzainak orduan jakin zuen zer zen beldurra. Izu ikaratuta, baserritarrei deika hasi zen. Artzaina estarri aurratuta oihuka ari zen. Lagundu, otsoa dator! Oigo negia da! Lagundu, mesedez! Naskatuta gaude, gezurti galanta zara, artigor handi bat zara. Baserritarrek ongi eskarmentatuta ez zioten jaramonik egin. Babesik gabeko ardiei eraso egin eta letagin zorrotzak sartzen zizkien otsoak. Artzaintxoak deiadar egiten zuen, baina ezin zuen beste zer egin otsoaren aurka. Bere ardi zaurituen ondoan artzainak negar egiten zuen etsipenez. Berea zen gertatuaren errua. Ederki nozitu zuen gezurretan ibili izana.